bueno, hain dela urte batzuk, juntzau ziren lagun batzuk, folkaren musikan inguruan, eta holan sortu zen taldia. Beste musika talde batutatik zatozen, eta azkenian horiek gelditzu ziren taldia egiten. Baina gero movimentu bat egonda, jende movimentu bat, aldatu da pixkate asuntua, eta oin gauzenok gauz taldean. Bai, oso guztera. Kontzertuekin eta musika alaia, oso alaia da eta... Disfrutatzen. A tope. Parra batzu bota eta... Bueno, referentzia estilo holan zehatzik ez. Batez ere folk base bat, eta gero oinarri hori hartuta beste musika batzu sartzen ditugu, ez? Rocka, reggaea, funkia, popa... Gustoka dakaguna eta, fusio poli bat egin, ez? Zaten ikusten, nago flipaba jazen daube, hortik handato. Flipaba batzu direla, zategakoela pixka bat. folka, eta azkenean los flipaos del folk edo olako zerbait, ez? Normalian ideiak ekartzen dira eta gero lan itzen da lokalian, eta ez dago heltzeko gauza hon batera ez dago nola egin beharran. Bueno, eguneroko gaiak, gai... Soziala, eguneroko, gaiak. amodioa. Hori da, oroitzapenak. Bueno, momentuan egin ditugu pare bat grabaketa, oain kontzertu batzuk jo genitzun, lehiaketa batzutan ibili gara. Ikusiko da Goienan ere Goienan, Danbakako hontan ze gertatzen den. Ikusiko da eta gero jarraitzu jotzen, ez? Eskati daude gauzak hobetzeko eta beti dago. Baina evoluzioa 3 urtetan oneaino heltziana eta ikustekoa da. Eta horrean jarraitu ezkero, igual Euskal Herrian referente bihurtu daiteke. Ere ustez bai. Baina jotzen duen kontzertu hon bat, ez, Danbakan. Eta jendiak pixkate kontuan hartzen gaitzun, baita ere epaimaiak. Eta zeo zer suertatzen bada, hortik antibatuko eta hori aprobetxatzeko. Eta disfrutatzeko kontzertua.